eusteko. Akordio honek ez die erantzuten Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduaren eskaerei. Pentsioen azken erreformaren jarraipena da. Pentsio sistema berrian finantza oreka lortzeko. La semana pasada han firmado un acuerdo social en materia de pensiones entre Pedro Sánchez, Comisiones Obreras, UGT, la COE y CEPIME, para mantener el aumento de la edad legal y los años de cotización. Este acuerdo no responde a las demandas del movimiento de pensionistas de Euskal Herria. Es una continuidad de la última reforma de pensiones para lograr un equilibrio financiero en su nuevo sistema de pensiones. Horrekin, aldaketak daude erretiro partzialari dagokionez. Pentsioen eta lanaren arteko bateragarritasuna. Jarduera nekagarrietan koefiziente murritzaileak ezartzea. Mutuak eta seguridade soziala. Ez du 2013ko erreformaren aurreko egoera berreskuratzen. Izan ere, litekena zen legezko adina baino 5 urte lehenago erretiro partziala hartzea. Une horretan, 65 urtekoa baitzen eta ez 66 eta 6 hilabetekoa 2024an. Eta 2027an 67 urtekoa izango da. Era berean, erretiro partzial hartzeko gutxieneko kotizazio denbora 13 urtekoa izango da. Gainera, neurri horri heltzen dionak oso gutxi murriztuko da lanaldia. Sobre la jubilación parcial, el acuerdo no recupera la situación anterior a la reforma del año 2013, en la que era posible acceder a la jubilación parcial 5 años antes de la edad legal, que en esos momentos era 65 años en lugar de los 66 y 6 meses